Frozen, Disney etxeko filmaren bigarren partea estrenatu dute, pasaden ostiralean estrenatu zuten, izugarrizko arrakasta. Arrakastaren arrazoietariko bat, jakin minan dia izan dela, estreinua ikusteko, begira hau trailerra, hau da, bigarren parte honetan agertzen diren irudi batzuk. Bueno, estreinatu aurretik, fan askok eta gainera taldeak sortu dira, eskaera bat luzatu zioten Disney etxeari. Mesedez, Elsa protagonistiek nahi dugu neskalaguna izatea, nobizie. Batzuek pentsatzen zuten bigarren parte honetan nobiarekin, hau da neskalagunarekin agertuko zela, eta horrexagatik joan ziren amorru biziz ikustera, benetan, lehenengo aldiz izango zela, Disney etxeak protagonista bat homosexuala izatea, edo lesbiana kasu honetan, ez? Ez. Igual irugarren partin, auskalo, irugarren partin agertuko zen. Bueno, hori dela eta polemika piztu da, batzuek, nik uste dut gehienek, bueno, edo askok, ondo ikusten zuten, lesbiana paper bat izatea, ze, denbora edo garai hauetan behintzat, iraultzailea izango zelako, horrelako marrezki bizidunetan, baina batzuek ez dute ondo ikusten hau. Batzuek, Josebe, ez gaituzte ondo ikusten. Ez zergatik, ez, da inbeste denbora itxaroten. Eta Elsazken, ez zergatik, ez neta. Bena oso gaizkero maten. Bajoia mandizu. Bai, asko, ez dakit ikusiko dudan, oraingoz. Bidaliko diozu mensaje bat Disney etxeko jaun edon señorita horri. Ni naiz Frozenen novia, mesedez. Behar dugu, novia. Imaginatzen duzu irugarren parte marrazki bizidun bat, Josebe. Bai, ez dute jakingo, ez, baina panpina bezala, ez, hola, transgenerua, izango nintzateke Elsaren nobie rarua, ikaragarri guztatuko litzateke. Ja, hori, generori gabekoa, ez, eta gero boxekoak zer esango lukete hor bat. Karo, hori da, baina niri gustatzen zaite ideia hori, Elsaren novia no binarioa, ez binario. Ze polita. Elsak behar du novia bat. Bueno, uste dut boxekoek ez dutela oso ondo ikusten. Ez, segatik. Arriola, Alicia Rubio, badakizuen orden, badakizuen orden. Morena bat. Morena. Zaita asko Alicia Rubio. Morena. Esaten, bazegoen morena, salada ez dakit, baina morena bada, Bai, Alicia keren novia bat beharko luke, Alicia ez lo mas. Bideo bat dekot. Erakutsi egingo dizuet Alicia Rubiok Frozen pelikulari buruz eta lesbianismoari buruz zer esan duen. Entzun. Porque una cosa es que nos digan que existen personas homosexuales y otra cosa es que se esté induciendo a los chavales a considerar eso una cosa tan positiva como la heterosexualidad y ahora quieren hacer que Frozen sea lesbiana. ¿Qué sucede? Que Frozen, si es lesbiana, la niña va a querer el vestidito y va a querer la amiguita. Porque la niña quiere ser Frozen. Ya está. Drama. Es que esan dao, la niña quiere el vestidito y la amiguita. Claro. Ez que hori da gertatzen dana, nik egin nintzen lesbiana Frozen ikusi nolako. Frozen ikusi. Bai, behin ikusi eta pumba aldatu nintzen. Frozen estrenatu aurretik zu superheteros. Bai, super, eta gero Frozen ikusi eta aurrengo gunean lesbiana. Mulanekin ja astapenak egon ziren. Bai, baina Frozen, bai. Nengolekin nahi homosexual, boxekuk joiteko bakarrik. Claro. Atera zaitez armairutik, txiko, ja, total. Dela usartu nimina. Bai. Bueno, apurke. Okulistena ja konpondu dugu, bestia ja konpontzen jungo, ara. Hori da. Getxo aldean zer komentatzen da honetaz? Getxon, esan duizet, bai, Getxon, Frozen irugarren partea Getxon, egongo da, rodajea. Eta izango naiz neskalaguna. Bai, lasaini horren gainean egongo naiz da. Ez, baina gauza badago. Parre batzuk barkatu hormaza, entzun dituzu notaria parrez hasi da, Notaria parre, baina notariak ez duelako Getxo ezagutzen. Eta nik onbidatzen zaituztet Getxo ezagutzea. Ez, baina kontu bat marrazki bizidunekin da, zergatik izan behar dute, berdin zain neska emakumea, bikotekide izatea. Historio guztietan bikotekide bat agertu behar da, zergatik. Baina eske Elsa da lehenengoa bikoterik gabe atera dana. Baina gero heteroak beti dakate, osea, beti dira pareja heteroak. Baina horregatik esaten nahi naiz, bai, horretan ere. Zergatik izan behar dute historio guztiek, bai neska, bai mutila, mutila neska, bikotekidea. Hombre, Frozen honetan bakarrik gelditu zen, gainera. Frozen. Ez que ez dut ikusi, gainera. Ba, ikusien bizu, bikoti espara bintzat rollito bat erozio. Hori da. Hori dugu, kalera txungo gara, ze kalekoek ikusi dute. Eta honetaz hitz egin nahi dute. Kalera atera ditugu kamarak, entzun. Frozen pelikula ikusi duzu? Ez dut ikusi.
Eta kanta edo jakingo zuzein denez? Bai, noiz bai entzun dut, baina ez da dakit memoriz. Es que oraintxe bertan, badakit dela let it go, o algo así, let it go. Baina justo. Let it go, na, tegin jau. Ikusi noman bai, lehenenko partida, bigarrena ez. Bai. Zein? Frozen. Frozen, ez. Ez dut ikusi ezeres. Eta bestea jakingo duzu, ez? Amatua. Bai. Let it go, let it go. Ez dakit ezeres. Bueno, eta zuk uste duzu homosexual bihurtu zaitezkela film baten eraginez? Bueno, uste dut hori pertsonaren arabera izango dela. Ez. Agian, altzea konturatu zehala, pero ez justo bihurtu. Ostras, bez. Ne uste dut esatxe. Neurizia da, ez dakit. Ba, ez. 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 Nik pentsatzen dut, ezetz. Ez. Osea, nik uste eragin dezakela baldin badituzu dudak edola, en plan ikusten normala dela edola, baina ez. Osea, eragin en plan konvertirte ez. Claro, konvertirte ez. Arrazoi daukate.